Tarte hau Tolosako udalak babesten du. Eskertzen dizuet pila bat hemen egotea gaur, uztailak 19 delako, arratsaldeko 7:00 dialako eta sekulako eguraldia egiten duelako. Baina gaurko osoko bilkura importantea izango da udal korporazio berriaren arduren banaketa zehaztuko dugulako eta onartu gainera. Hori alde batetik eta beste alde batetik uda aurretik ohikoa izaten den kreditu aldaketa bat onartuko dugulako eta horrek gai ezberdinak bideratzeko aukera emango digulako. Hein handi batean gaurko erabakiak markatuko dute lege aldi honetan izango dugun lan dinamika. Pentsatzen dugu aldaketa hori erabat beharrezkoa dela, administrazioa garai berrietara egokitzeko eta antolakuntza egitura azkarragoa eta eraginkorragoa izateko. Modu honetan, herritarrak zerbitzu hobeago bat izango dutelako eta udalangileak modu antolatu eta erosogo ez dakit, baina behintzat lasaiagoan lan egiteko aukera izango dugulako. Beraz, gauden danak, egon behar geran danak bagaude, beraz, Begoña nahi dezunean, hasi ingo gara. Bale, arratsalde denoi. Lehendabizi barkatu, baina ez gaude oso familiarizatuak izenekin oraindikan, eta mesedez, zeintzuk ez dira etorri gaurko bilkurara da nota hartzeko. Zein? Ez que, dana batera, batek esan mesedez. Mila esker, Bueno, lehenengo puntua da, 2019ko ekainaren 15ko ezohiko bilkurako akta onartzea. Hau batez orduan? Bale, ados. Bigarrengo puntua da, onartzea ohiko osoko bilkuren egutegia eta egutegi instituzionala. Egutegi instituzionala onartu behar dugu, berez, zehaztuko ditugu osoko bilkura, gobernu batzordearenak, bozeramaileen batzordeak, informazio batzordeak eta kontratazio mailak. Proposamena da, lehenengo ohiko bilkurak egitea hilero eta hileko azkeneko asteko ostegunetan, arratsaldeko 7:00 abuztuan izan ezik, abuztuan ez dalako ohiko bilkurarik izango. Aipatutako egun hori jaia izango balitz, bilkura bezperan egingo genuke. Baita ere, diktamenari eransten zaio egutegi instituzionala, lehen aipatutako gai guzti horiena, 2019 eta 2023 legealdiena urtez urte. Eta kontutan hartu dira egutegi hau egiterakoan abenduko egunak, gabonak, oporrak, San Juanak eta baita ere inauteriak. Bigarrenik aipatzen da baita ere arrazoi justifikatuengatik ohiko plenoaren data aldatuko balitz, hori bozeramaile bileran adostuko genukeela, eta aldaketa hori egin ondoren pleno hori, aldatutako pleno hori, ohiko plenoko trataera izango lukeela. Erantzita juntzaizue egutegia, ez dakit zerbait aipatzekorik, bai? Bai, besteik ez esatea, egutegi honek erantzuten diola udalaren berrantolaketa, antolaketa berriari, eta, antolaketa honek guri sortzen dizkigun kezkak diala eta, kezka batzuk sortzen dizkigula, ez? Bai, ikusten dugu egokia dela egutegi finko bat eukitzea, azkenen denak jakinen gainen egongo gehalako ze bilerak eta ze egunetan eta ze ordutan eukiko ditugulako, eta bateragarri ingo deulako udaleko lana gure bizitza profesional eta pertsonalakin. Dena den, egutegi honek berrantolaketa honi dagokionez gu abstentzioa emango diogu. Orduan bozketak aldeko botuak, aurkako botuak, abstentzioak, proposamena onartu da. Hirugarren puntua,
onartzea, informazio batzordeak eratzea eta haien araubidea xedatzea. Bai, proposamena da 3 batzorde informatibo iraunkor osatzea. Antolakuntza batzorde iraunkorra, kontuen batzorde bereziari dagozkion funtzioekin, herritarrak batzorde iraunkorra eta lurralde batzorde iraunkorra. Batzorde iraunkor bakoitzak 7 zinegotziz osatuko da, EAJ-PNV talde politikoko 3 kide, EH Bildu talde politikoko 3 kide eta PS Euskadiko Ezkerra talde politikoko 3 kide. Batzorde... barkatu, José Batzorde bakoitzak barne biltzen ditu bere gain sailak eta azpisailak. Sailak bakarrik aipatuko ditut, antolakuntza batzordeak herritarren arreta eta administrazio elektronikoa jasotzen du bere baitan, ogasuna, ondarea, giza baliabideak, kontratazioa eta udaltzaingoa. Herritarren batzordeak berriz, gizarte ekintza, kontsumoa eta osasuna, kultura, kirola, hezkuntza, garapen ekonomikoa, enpleguaren sustapena, merkataritza, azokak eta turismoa, euskara berdintasuna, gazteria eta komunitatea eta gobernantza. Eta lurraldeen batzordeak azkenik, mugikortasuna, ingurumena eta transizio energetikoa, obrak eta zerbitzuak eta hirigintza saila. Azpisailak jasota dituzue dekretuan, ez ditut danak irakurriko. Bai, zerbait? Batzorden eraketa kasune bai egutegikin bezala, hoxe berrantolaketa honei erantzuten dio, eta jakin badakigu antolaketa honek politikoki eta teknikoki onurak ekarri ditzakela, eraginkortasuna hilo ingoulako eta burokrazia murriztu ingoulako, baita ere ikusten degulako zeharlerro bezala lantzen dian gaiak egoki izan daitezkela koordinazio handigoa ekarriko dulako, baina bai da egia berrantolaketa honek aldaketa handia suposatzen dula, ez? Lanketa baten ondorio izateko eskaera iten genuen, gure proposamena zen mahai baten aurren eseritzea, denak hemen gauden denak eseritzea, hilabete batzuk ematea lanketa hori egin ahal izateko eta gauzak eta zehazteko, eta erabaki dana izan da orain onartzea, ez? Badakigu ebai onurak ekarriko ditun bezala guri oposizioko lana ez digula erraztuko, badaude hor zehaztuta ez dauden hainbat gai, informazioa nola ekarriko zaigu, zenolako informazioa izangoan, teknikarikin, sail bakoitzeko teknikariakin aurrez aurreko elkarrizketa, gaien kudeaketa modua eta gaien inguruko eztabaida gutxien gora edo minimora murriztuko ditula, eta guri horrek suposatzen digu oposizio bezala ezingo degula lan berdin egin orain arte bezala, ez? Esan beharra daukau, gu gure kezka azaldu genula batzorde kide kopuruan ingurun hasieran 2 eta 1 proposatze zian, gure kezka zan ezingo genula denak parte hartu batzordetan eta horregatik erabaki zan 3 bat izatea, eta hoi eskertzekoa da, hoi iritzi hoi eta kezka hoi kontutan eukizen dutelako, baina beste alde batetikan zehaztapenak eskatu ditugunen altzan moduen eman zaizkigu, baina beste alde batetikan beste gauza asko gelditu dira zehaztu gabe. Lanketa gehiago eskatzen dutenak, kontseiluena adibidez, herritarrekin iten dian bilera irekik, informazioa nola emango zaigun, ze aukerak eukiko ditugun, batez ere liberatuta egongo ez dian zinegotzik behaien pentsatuta, eta ikusita horrek azterketa edo behintzat lanketa zehatzagoa eskatzezula, ez onartzea hilabete batzuk lanketa horrei ematea eta 2020en martxan jartzea antolaketa hau, ez zaigu oso egokiruitzen, azkenean, ondorio bat izan behartzulako eta ez erabaki bat hola eta hola hartzea, ez? Lanean hasi eta gero ikusiko dugu ze aldatu behar dan horri baiezko bat ematea, ez zaigu oso egokiruitzen, eta horregatik da gure abstentzioa.
Orain planteatzen dugun aldaketa honekin nahi duguna da Tolosari balioa erantsia emango dion administrazio bat izatea. Eta erronka hori gauzatzeko bidea egitea konprometitzen gara dagoeneko legealdi hasieratik eta hasieratik izateak badu bere garrantzia. Ze erabakiak atzeratzen hasten direnean konturatzeako legealdi erdia junda, eta horrek uste dugu ematen dugun zerbitzuaren kalterako joango litzakela. Udalaren funtzionamendua hobetzeko lehen aipatu duten bezala 3 arlo banatzea proposatzen dugu, antolakuntza, herritarrak eta lurraldea. Udala herritarren zerbitzura jarri nahi dugu, eta ez alderantziz, orain momentu honetan askotan gertatzen den bezala. Udal jardunean kultura aldaketa bat proposatzen ari gera, eta oinarritzen gera gauzatutako beste hainbat udalerrietako esperientzian, ez goaz itxu-itxuan, esperientzia asko ikusi bai ditugu. Urnieta, Errenteria, Zarautz, Lagazpi, eta bar, horrela ari dira komunikabidetan, azkeneko ikusi dudana, horrela arduratu o antolatu dena Ernai bera izan da, ez? Elgoibar, Durango, Leioa eta beste hainbat, eta danak izan dute orain arte aurreko legealdian antolaketa modu hori ezarri dutenak esperientzia oso positiboa. Bai gobernu taldean, baita ere guk jakin degunez eta entzun degunez oposizioan. Izan ere, antolaketa modu honek aukera ematen duelako bai udal gobernuari eta bai oposizioari ere informazio gehiago izanez bere lana hobeto bete ahal izateko. Herritarrak parte hartzen zuten batzordetan berriz proposatu genuen kontseiluak osatzea eta kontseiluak osatzen diren bitartean lan bilerak egitea. Beraz, ez du etenik izango orain arte herritarrekin izan duen jardunak. Eta besterik ez bada, bozketara pasako genuke. Aldeko botuak, aurkako botuak, abstentzioak, proposamena onartu da. Laugarren puntua, onartzea udal korporazioko kideen dedikazioaren araubidea. Puntu honetan proposamena da lehenik eta behin Tolosako alkate udalburuaren dedikazioa onartzea, dedikazio esklusiboa eta ordainsaria izango da Gipuzkoako Foru Aldundiaren arau foralak xedaturikoa, Eusko Jaurlaritzako zuzendariari dagokiona 71.286,89 euro urtean. Eraginkortasun data izango da 2019ko ekainaren 15. Zinegotzi delegatuen dedikazio araubidea, bigarrengo puntuan, antolakuntza lan eremuko koordinatzailea eta administrazio orokorreko saileko zinegotzi delegatuak, dedikazio esklusiboa, ordainsaria Eusko Jaurlaritzako zuzendariari dagokiona, ken 20%, 57.029,59 euro urtean. Eraginkortasun data 2019ko irailaren 1. Herritarrak lan eremuko koordinatzailea eta turismoa, merkataritza eta azoketako azpisaileko zinegotzi delegatua, dedikazio esklusiboa, ordainsaria Eusko Jaurlaritzako zuzendariari dagokiona ken 20%, 57.029,59 euro urtean, eta eraginkortasun data 2019ko ekainaren 15. Obrak eta zerbitzuak eta ingurumena mugikortasuna eta transizio energetikoko azpisaileko zinegotzi delegatua, dedikazio esklusiboa, 100%, ordainsaria Eusko Jaurlaritzako zuzendariari dagokiona ken 20%, 57.029,59 euro urtean. Eraginkortasun data 2019ko ekainaren 15. Kiroletako zinegotzi delegatua, dedikazio esklusiboa, ordainsaria Eusko Jaurlaritzako zuzendariari dagokiona ken 20%, 53.475,24 euro urtean. Eraginkortasun data 2019ko irailaren 1. Eta hirugarren puntua, EH Bildu taldeko bi zinegotziei dedikazio esklusiboko eskubidea, onartzea eta ordainsaria 58.118,71 euro urtean. Eraginkortasun data izango da irailaren 1, hala ere, Kristina Pilaret Errazkin zinegotziaren kasuan, 180ko dedikazioari dagokiona, 2000 ordainsaria, 2019ko ekainaren 15-tik abuztuaren 30 bitartea. Erabaki hau Gipuzkoako aldizkari ofizialean, Tolosako iragarkitaulan eta web horrian argitaratzea izango da 5. puntua. Zerbait aipatzekorik?
Bueno, nik honen inguruen historia pixkati nahiko nuke, igualen naiz pertsonek egokina, historia iteko, udaletxeko historia iteko, baina bai nahi dut kontutan hartzea, ze hemen txosten honetan jartzen den bezala oposizioko taldeakin adostutakoa da. Aurreko legealdien 3 alderdien arteko lanketa bat izan eta adostasun batea iritsi izan, nahiz eta ez zitzaion ofizialtasunik eman adostasun horrei. Lanketa honek helburu bat zeukan eta helburu izan denboran iraungozun sistema bat jartzea, bai gobernuko eta bai oposizioko edo beste taldetako zinegozien dedikazioak, hau da liberazioak, eta soldatak arautzeko edo ez aurkitzeko legealdi honen hasieran edo beste legealdietan hau eztabaidatzeko egoeran. Esan bezala adostasuna lortu zen, eta naiz eta horrek ekonomikoki aurrekontutan ze ondoriok ekarriko zituen etzan islatu. Adostasunak betetzeko dianez, sistema horren oinarrik ez ziala aldatuko pentsa ziteken. Egoera aldatu inda, talde bakoitzeko zinegotzi kopuruak aldatu egin dira, antolaketa ere bai aldatu inda, eta adostasun hori ere bai aldatu indala aurkitzen gea. Bai mantendu dira eudeleko irizpidek jarraitzea soldatei dagokienez, baita ere mantendu dira EH Bilduko kasu honetan bi liberatuena, baina gobernuko liberatuei dagokionez kategoria desberdinak aldatu india, eta orain gobernuak 5 liberatu izango ditu eta ez 4 adostu zian bezala. Hau da, aurreko legealdin landutakoa erabili eginda, oraingoa bere aldaketekin onartzeko. Baldin eta akordioak betetzeko baldin badia eta aurrekontutako plenoan esatezan bezala, bermerik ez baldin bada behar akordio horiek beteko diala jakiteko, jakin badakigu eta konturatu gea hurrengotarako bermeak beharko ditugula akordioak lortzen dianen. Zintzotasun osoz esan dezaket, egoera beste bat izango balitz, EH Bilduko taldeak onartungo lituzkela aurreko legealdin onartutako oinarrik bere hortan, eta aurreko EH Bilduko udal taldeak egindako lanari errespetuz bai udaletxe barrun eta bai udaletxetik kanpo indako lanari errespetuz, ez diogu ezezkoik emango, baina ez diogu bai ezkoik emango ez dara. Bai, aipatutako kontuen gainean, alde batetik aurreko legealdian egia da lan bat egintzala, aurreko legealdiaren hasieran, nahiz eta guk gobernu taldeak gehiengo absolutua izan, egokien ikusten gendun erabakia hartzeko, pentsatu gendun, ordainsarien kasuan eta liberatuen kasuan, komen izala adostasunez erabakitzea kontuak. Bestela herritarrak ez duelako ulertzen oso ondo ze gertatzen ari dan, ezta? Eta demagogiarako bide handia ematen duelako, eta demagogia horrek ez duelako epe luzean behintzat gauza honik ekartzen. Eta ikusi besterik ez dago hainbat udaletan egindako ibilbidea. Pentsatzen genuen adostasunez atera behar zirela kausak, eta erabaki gendun, kasua balitz eta beharrezkoa balitz gainera, aurreko legealdian, puntu horiek ez muitzea, eta lasaitasun gehiago ekarri ezkero, gai horiek adosten jutea urrungo legealdi baterako. Eta hor, adostu zian puntu batzuk, tartean, zuk aipatu bezala, Kristina, eudeleko akordioak errespetatzea, eta Gipuzkoako foru aldundian onartzen den arau foralan kopuruak onartzea erabatea esateko, ezta? Hori adostu zen, baina erabaki hori, aipatu dezulako, ez zala ofizialain erabakia, erabaki hori urrengo udal gobernuak hartu behar zuen. Egia da, zuek bai ogasun batzorde batean eta baita ere pleno batean publikoki onartu zenuten hori gainera eta aktatan jasota dago, ezta? Eta hala ere guk aipatu genuen berez eta legez horrela delako
ardura hori legealdian dagoen gobernuari tokatzen zaiola, legealdia hasieran, antolaketa plenoan hartu behar duen erabakiari. Orduan, nik sentitzen dut, Kristina, baina nik uste dut ez dezutela hitza bete, eta hori aipatu beharra daukat, ezta? Beste alde batetik eta egin dezun aipuarekin udal gobernuak 5 libureatu daukala eta 4, eta hori libureatu kopuruan proportzionaltasun bat mantentzea adostu zalako, ez? Baina hori hitz egiten da hauteskundeak pasa aurretik, eta hauteskundeak pasa aurretik ez da jakiten emaitzak zein izango diran, eta akordio gobernuak lotzen dira emaitzak jakin ondoren, ez aurretik, horrek ez dauka bat ere zentzurik, zentzugabekeri bada. Eta hemen egon da akordio gobernu bat, baina izan zitekeen beste bat. Podemoseko zinegotzia balitz, akordio gobernua beste bat izango zitekeen, eta beste egoera batean aurkituko ginateken. Beste udaletxe batzutan gertatu dan bezala, eta erabakiak hartu dian bezala. Beraz, noski errespetatzen dugu zuen erabakia, baina pixkategia esan behar dut deskolokatzen dago. Bai. Herritarrak aipatu dituzu, herritarrak ulertuko duten edo ez duten ulertuko, eta horri zor ez diogu ezezkoa ematen, lan handia indulako EH Bilduk herritarrek ulertu dezaten lan baldintza onak eduki behar diala udal jardun egoki bat egin ahal izateko. Eta demagogiarena ez dakit mundikanoa datorren, ze adostasunak akordioak legealdi baten hartzen baldin badia eta legealdi hasieran hartzen baldin badia, aurreko legealdin hartutako egindako akordioak ere bai bete inberdia. Eta onartu genuna eta adostu genuna ez da orain onartzen nahi dena. Ikuspegi ezberdina daukagula, beraz ez gara inoa jongo, bozketara pasako gineke. Bueno, aldeko botuak, aurkako botuak, abstentzioak, puntua onartu da. Bosgarrena, onartzea dedikaziorik gabeko kideen ordainketak eta udal talde politikoen diru izendapenak. Bueno, hauek dira bilkuretangatik eta bilkuretan parte hartzeagatik ematen diren ordainsariak, dietak dira, baita ere pixka bat legealdi honen antolaketa aldaketari erantzuten diote kopuru berri horiek, eta badaukate aurrekoetan bezala, gehiengo kopuru batzuk eta gutxiengo batzuk. Plenoko bilkuretan parte hartzeagatik 400 euro bilera bakoitzeko, informazio batzardetan parte hartzeagatik alkatetzaren delegazio duen zinegotzi bakoitzak beti ere hitz egiten ari gea dedikaziorik gabeko zinegotzietaz 300 euro bilera bakoitzeko eta gainontzeko kideak 200 euro. Lan esparruko edo sailetako jarraipen bileretan parte hartzeagatik alkatetzaren delegazio duen zinegotzi bakoitzak 210 euro bilera bakoitzeko, gainontzeko kideak 150 euro. Tokiko gobernu batzarrak 60 euro bilera bakoitzeko. Bigarrenik, lehen aipatu bezala, gehienezken kopuruak ezartzen dira, alkatetzaren delegazioa duen zinegotzi bakoitzak, beti ere lehen esan bezala, dedikaziorik gabekoak gehienez urtean 10.000 euro, eta gainantzeko kideak gehienez 8.000 euro. Urte bat, baino gehiago gutxiagoko epeen kasuan, orduan proportzionaltasun irizpidea aplikatuko da. Eta hirugarrenik, Tolosako udal talde bakoitzarentzat ezartzen diren diru esleipenak, hau da talde politikoenak, zati finkoa eta zinegotzi bakoitzeko zatia bereizten da, zati finkoa 480 euro hilean, eta zinegotzi bakoitzeko zatia 150,85 euro hilean. Badakizute udal talde politikoak kontabilitate berezi bat eman behar dutela eta plenoaren esku jarri behar dute organo honek eskatzen duen bakoitzean. Hau baita ere Gipuzkoako aldizkaria ofizialean argitaratuko da eta baita ere Tolosako udaleko iragarki taulan eta web orrian. Zerbait? Bozketara, pasako nik. Aldeko botuak, hau batez onartu da. Segarrena,
onartzea 2019-2023 legealdirako Tolosako udaleko behin-behineko pertsonala izendatzea. Bai, alkateak behin-behineko personala edo eventuala esaten zaiona, bi lanpostu sortzeko proposamena da dekretua jartzen duena. Ezaugarri hauekin lehenengoa da alkatearen idazkaria, klasifikazioa taldea C1, ordainsaria 40.943,70 euro gordin urtean eta dedikazioa lanaldi osoa. Eta bigarrena, komunikazio arduraduna jartzen du, agian aholkularitza egokiago izango litzateke baino, klasifikazioa taldea A1 eta ordainsaria 41.841,87 euro gordin urtean eta dedikazioa lanaldi osoan. Berau ere, Gipuzkoako aldizkari ofizialean udaletxeko iragarki taulan eta web orrian argitaratuko da. Zerbait? Ez? Orduan bozkaetara pasako gineke. Aldeko botoak, hau batez onartu da. Zazpigarrena, onartzea plenoaren eskumeneko izendapenak egitea beste erakundetan. Hauek dira plenoak onartu behar dituen organo kolegiatutan dauden ordezkariak, orduan aipatuko ditu, Tolosa Gasan, Olatzpeon, Patxi Amantegi, Begoña Tolosa, Jose Mari Villanueva, Cristina Pelaez eta Ander Figuerido. Tolosa Lotzen, udalbatza plenoa osatzen duten kide guztiak, bilduko lituzke, Tolosa Lantzenen, Olatzpeon, Patxi Amantegi, Nerea Letamendia, Jose Mari Villanueva, Andu Martínez Retuerto, Xavier Martínez eta Olatz Artola. Iurramendi Egoitza Fundazioan, Olatzpeon, Nerea Letamendia, Jose Mari Villanueva eta Cristina Pelaez. Erretengibel, Olatzpeon, Patxi Amantegi, Begoña Tolosa, Jose Mari Villanueva, Andu Martínez Retuerto, Ander Figuerido eta Itzol Gartia. Tolosako Paper Institutu proiektua garatzeko elkartea, Joseba Koldor Mazabal. Tolargin, Olatzpeon, Patxi Amantegi, Jose Mari Villanueva, Cristina Pelaez eta Ander Figuerido. Tolosaldeako Ganabiltegiko mankomunitatea, Olatzpeon eta Patxi Amantegi. Eta Udalerri Euskaldunen mankomunitatean, Xavier Balerdi, Nerea Letamendia, Jose Mari Villanueva, Garbine Marzol eta Aitana Amondarain. Izendututako zinegotziak onartu egin behar dute kargua eta aitorpena egin behar dute baita ere batetik betetzen dituztela kasuz-kasuko baldintzak eta bestetik indarrean dagoen legedia aurrikusten dituen ezgaitasun edo batera ezintasun arrazoietan ez daudela sartuta. Kapital propio osaturiko sozietateen kasuan, lehendakariari baita ere onartzen da, lehendakariari almena ematea beharrezkoa diren agiriak eta eskritura publikoak igotzeko aipatutako izendapen hauek merkataritza erregistroan eskribitu arte. Eta azkenik, interesatuei jakinaraztea. Zerbait, gorku zuten? Orduan bozketara pasako gineke. Aldeko botuak, hau batez onartu da. Urrengoa da, hainbat dekretuen berri ematea. Aipatuko ditut, zeintzuk diren. Lehendabiziko dekretua da, alkate ordeak izendatzea. Bigarrengoa da, tokiko gobernu batzarreko kideen izendapena. Hirugarrena, zinegotzi delegatuen izendapena. Laugarrena, antolakuntzako lan esparruak finkatzea eta alkateetzaren delegazioak finkatzea baita ere. Bosgarrena, lan taldeen eraketa eta osaketa. Seigarrena, beste erakundetan ordezkarien izendapena, baino izendapena alkateari dagokion izendapena egitea. Eta azkena da, tokiko gobernu batzarrak eskuratutako ahalmenak, delegazioak. Alkate ordeen izendapenak dira, lehen alkate ordea Nerea Letamendia, bigarrena Patxi Amantegi, hirugarrena Begoña Tolosa eta laugarrena Xavier Balerdi. Eta bere eragina izango da dekreto liburuan transkribatu eta urrungo egunetik aurrera, ez, Begoña? Bai. Hori dira alkate ordeanen izendapenak. Tokiko gobernuari dagokionez, tokiko gobernua osatuko duten Nerea Letamendiak, Belloso, Patxi Amantegi Zubiria, Begoña Tolosa Mendia, Xavier Balerdi Tolosa eta Jose Mari Villanueva Telleria. Hori tokiko gobernuari dagokionez. Zinegotzi delegatuen izendapenea dagokionez, badakizute korporazioa aurtengo ekainaren 15ean eratu zela, antolakuntza ebatziko duen udalbatza pleno hau da, pleno hau
ospatzeko 30 laneguneko epea zegoela, bitarte horretan, udaleko sailean funtzionamendua bermatu egin behar da. Horretarako ezinbestekoa da, korporazioa osatzen duten hainbat kideak eguneroko zereginetan jarduten jarraitzea. Bestaldetik, oposizioa duen zinegotzean ardura ere mantendu egiten da epe horretan, beste gauza batzuren artean bere eskubidea ere badelako, ez? Beraz, erabakia da, ahalmen delegazioak 2019ko ekainaren 15ko eragina izatea. Delegazio titularrak izango dira obrak eta zerbitzua mugikortasuna eta ingurumena delegatua, zinegotzi delegatua, Patxi Amantegi Zubiria, eta turismoa, merkataritza eta azokak zinegotzi delegatuan Ereal eta Mendia Belloso. Bere zereginak dekretuan bertan zerrendatuta daude eta baita ere araubidea. Bestalde, EH Bildu taldeko zinegotzia den Kristina Pelaez Errazkin orain arte izan duen dedikazioa mantentzea epe horretan, ezta? Eta berria eman bertzaio osoko bilkurari, hori da orain egiten duguna. Bestalde, antolakuntzako lan esparruak eta alkatetzaren delegatuak, hau delegazio dekretua edo eskubordetze delegazioari erreferentzia egiten dio. Udal jarduera ahalik eta eraginkorrena izateko, udal gobernu taldeak gainantzeko udal taldeekin gaia aztertu ondoren, lehen esan bezala antolaketa berri bat proposatzen da legegintzaldi honetan, ez? Alkatetzari dagokio gaina udalaren zerbitzu administratiboak egituratzea eta antolatzea, udal funtzionamendu egokia bermatzeko. Beraz, leheno aipatu bezala, Tolosako udala 3 lan esparrutan egituratzen da, eta lan batzorde horiek, batzorde horiek bernebiltzen ditu sailak eta azpisailak, ez? Eta sail bakoitzak izango du zinegotzi arduradun bat. Eta haren esku geldituko da alkatetzak esku ordetzen dituen gaiak. Orduan, ebazten dena da, lehenik eta behin 3 lan esparrutan oinarritutako antolakuntza eredua, lehen aipatutakoa. Bigarrena da, batzordeak arduradun politiko eta zinegotzi delegatuak izendatzea, antolakuntzaren arduradun politikoa Xabier Balerdi Tolosa izango da, lurraldearena Begoña Tolosa Mendia eta herritarrak batzorde informatiboarenan Ereal eta Mendia Belloso. Hirugarrenek onartzen dira lan esparru bakoitzak dituen sailak eta azpisailak. Antolakuntza eta lan esparruan barnebiltzen dira administrazio orokorreko saila, ogasun eta finantza administrazioa eta hiritarren segurtasuna eta mugikortasuna. Eta, dekretuan daude jarrita, sail eta azpisail bakoitzan arduraduna, ez ditut irakurriko, ez, bestela oso luze joko du. Lurraldean hirigintza obra eta zerbitzuak eta ingurumena sailak, herritarren lan esparruan, gizarte zerbitzuak eta osasun saila, garapen ekonomiko, turismo, merkataritza, azoka eta enpleguaren sustapeneko sailak, euskera eta hezkuntzaren sailak, kirolak, kultura festak eta gazteria, komunitatea eta gobernantza eta berdintasun saila. Esku ordetzeko dekretuak, hor zehazten du, ez? Dekretu honek baditu delegazio batzuk edo esku ordetze batzuk orokorrak dienak eta beste batzuk zehatzakoak. Orokorrak diene horietan badaude 3 berrikuntza. Bat da kontratu txikiei dagokienez, gainera berau bihurtzen da kontratazio organo, diru laguntzai dagokiona eta ohiko gastu arruntak 60.000 euro bitarte. Gero badaude beste batzuk, lehen ere bazirienak, personala kontratatzeko txostenak, beharren txostena egiteko egin behar hori, jabari publikoa ebaztekoa, sailburuei ere esku ordetze zaizkia hainbat gai, gai hauek dira erabilera arruntako baimenak, gehien bat dira txostenik behar ez dituztenak, kaleko salmenta edo leidorren ohiko erabilera, eta gero badaude delegazio horretan gai batzuk bereziak edo espezifikoak direnak. Adibidez, antolakuntzan erroldari dagokiona, erregistroa, datu personalak eta bat, eta hirigintzan adibidez, ofizioak, informazioa gehiago eskatzen diren ofizio horiek geldituko lirateke saileko arduradunen esku. Zerrendatuta dauzkazue banan-banan hor dekretuan ez ditut danak irakurriko. Bai aipatu, delegazio dekreto hau, bada aldaketa nabarmen bat baita ere, eta
bide egiten joazen einean aldaketan bat egin behar balima da, ez dagoela bat eragozpenik udalbatzara ekarri eta aldaketak egin daitezke. Bosgarren puntuan da, eskuordetza hauek, Nerea Letamendia Belloso eta Patxi Amantegiren kasuan, lehen aipatutakoagatik haien dedikazioa onartzea ekainaren 15ko datatik aurrea, gainantzeko zinegauntzi delegatuan kasuan, alkatetzak emandako eskuordetzea indarrean jartzea irailaren 1 aurrera, eta horrela aldaketa hori gauzatu ahal izateko eta informazio hori langilei eta sailei ondo banatu ahal izateko badago beste hilabete tapiko aurretik, ez? 6. Komunitate eta gobernantza saila eta obra eta zerbitzu mugikortasun, ingurumen eta transizio energetikoaren azpisailak izenak deiturak jartzen du dekretuan berriak direnez, Tolosako lanpostuen zerrendan aldaketa hori egin behar da, beraz aldaketaren prozedurari hasiera ematea ere jasotzen da dekretuan. Gero, zinegotziak onartu egin behar du ardura hau, eta onartutzat joko da dekretu hau jakinarazi eta hurrengo eguneko epean besterik esaten ez baldin badu behintzat. Eta berri eman bertzaio osoko bilkurari eta hori da orain egiten duguna. Hori dekretu delegazioari dagokionez. Lantaldeen eraketan eta osaketan, daude 2 lantalde osatzen dira, bat da koordinazio taldea sortzea. Koordinazio talde horretan parte hartzen du alkateak eta 3 lan esparru horietako zinegotzi arduradunak, hau da Xabier Balerdi, Nerea Letamendia eta Begoña Tolosak, eta lan esparru bakoitzeko erantzukizun teknikoko koordinatzaileak, gure kasuan izango dira Begoña Garmendia eta bere ordezkoa Paulino Alonso, Jone Miner eta ordezkoa Aitor Etxaide, eta Alaine Izagirre eta bere ordezkoa Garikoitz Lekuna. Bere eginkizunak zehaztuta daude, zuzendaritza taldearenak, eta gero dago lan esparru bakoitzeko taldeen zereginak, baita ere zehaztuta dituzuenak zereginak dekretuan. Eta bestalde, lehen onartu ditugu osoko bilkurak izendatzen dituen organo kolegiatuen ordezkariak eta orain berri ematen dugu alkateak zuzenean izendatzen dituenak. Eta horiek dira Aralarko Parke Naturalen Administrazioko patronatua, Patxi Amantegi Zubiria izango da, Tolosaldea Garatzen Olatzpean Ormazabal, Apatiarrekako Industriagunea Olatzpean Ormazabal, Tolomendi Patxi Amantegi Zubiria, Zazpiturri Olatzpean Ormazabal, Urpatzuergoa Olatzpean Ormazabal, Samanigo Eskolako Kontseilua Joseba Koldo Ormazabal López, Tolosako Paper Institutuaren Kontseilua Joseba Koldo Ormazabal López eta Tolosaldeako Mankomunitatean Olatzpean Ormazabal. Eta azkenik, tokiko gobernu batzarrak eskuratutako ahalmenak. Ahalmen horiek izendatuta daude baita ere, referentzia egiten diote alkatetzaren eskumeneko kontratazio eta ondarearen kudeaketari buruzko gaiei, kudeaketa ekonomikoari dagozkion gaiei, giza baliabideako kudeaketari dagozkion gaiei, hirigintza alorrari, lankidetza hitzarmenari baita ere, eta baita ere aipatzen dira desadostasunak, adibidez, 2 txosten kontrajarriak azaltzen bali madira, han tokiko gobernu batzordean ebazteko aukera hori izatea, ez? Funtzionamendua nola izango den ere aipatzen da, astero egingo dira tokiko gobernu batzordeak, aste artean izango dira goizeko 11 eta 4 lehen onartu dugun egutegi horretan jasota daude, eta baita ere aipatzen dira baldintzak, ez? Gai zerrendak, zenbat aurrerapenekin banatu berdian, eta bar. Araubide juridikoa aipatzen da, eta hori ere plenoan berri eman behar izaten da. Eta horiek dira beti eman beharrekoa. Hurrengo puntuak tratatu alizateko dakizuenez, informazio batzordeak oraindik ez daude eratuta, eta orduan ekarri dira plenora gai zerrendan sartuta daude, baino ez daude diktaminatuak, ez? Orduan, tratatu alizateko udalbatza plenoak aldeko irizpena, aldeko iritzia eman behar du,
Eta ondoren, tratatzen baldin badira, hemen ebatzitakoa pasatuko da informazio batzordetara haiek egiten duten lehenengo bileran, eta tratatuko litzateke. Beraz, dia aurrekontuko aldaketa batzuk, eta beraz, plenoak aldez aurretikan aitortu behar du edo deklaratu behar du puntu horiek tratatzea. Aldeko botuak, hau batez onartu da puntuak tratatzea. Orduan, lehendabizikoa da, izango litzateke 9. 2019/11 kreditu aldaketarako espedientea, kreditu gehigarrien modalitatean hasierako onarpena. Gabon, kasu honetan, 9. puntu honetan, tratatuko duguna edo kartzen duguna da aurtengo 11. kreditu aldaketa, idazkariak esan duen zela gehigarri modalitatekoa da, gerakinak erabiliko ditugu, eta bere finantziaziorako, eta kasu honetan izango dola udal batzen onespena badu. Eskatzen duguna kreditu aldaketa honetan da, 1.354.000 eta 90 euro, pasatako dokumentazioan azaltzen dira partida guztiak, eta haietatik igual batzuk aipatzeagatik, aipatu ditzakeguna da publizitaterako 80.000 bi esparru lan egiteko, bat izango zen sailak sortutako informazioaren komunikaziorako herritarrei begira, eta bigarrena izango zen Tolosa promozionatzeko kanpo komunikazioa. Daude gero beste bi partidak oso garrantzitsua dienak, alde batetik izango zen administrazio orokorrako joana 178.000 eta 150 eurokoa, kasu honetan izango zian udal ondasun inventaria kontratatzeko eta baita ere datuak babesteko auditoreza diagnosia kontratua bideratzeko, eta bestetik izango zen informatikako departamenturako 120.000 euro, izango zen hainbat baliabide teknikoen eta zerbitzua kontratatzeko, haien barren, Windows 10, AutoCAD, eta Adobe Acrobat eta bar. Oso importantea dira baita ere kreditu aldaketa honen barrene, adibidez jartzen dugun beste partida batzuk, alegin adibidez asfaltatzeko plana aurrera emateko jartzen dugun gutxi gora bera 460.000, haien artean asfaltutoko zian eremuak izango zen amarotzeko hainbat eremu, baita ere bide gorriak eta ferialeko aparkalikoa ere. Aurrek usten duguna baita ere da beste partida bat 120.000 eurokoa ferialekoaren instalazio fotovoltaikoa jartzeko, nola baitu udal eraikinak energetikoki efizienteagoak izan egin, eta martxan jarri nahi dugu baita ere demorarekin usturpe frontoiaren estalkiaren bizitazioa, eta horretarako aurrekontua jartzen duguna da 171.000 gutxi gora bera. Horrez aparte badaude beste hainbat partida aipatzeko modukoak izango zienak, adibidez Open Eskola proiekturako bideratzen dugu 20.000 euro, kasu honetan Tolosa izango zen herri pilotoa nazioarteko proiektu honetan, gobernantza, partaidetza, gardentasuna inguruan lantzeko. Baita ere, kasu honetan, aipatzeko da igual, lagunduko degula EH Kirola elkarteare 6.000 eurokin, abuztuko 10. 3. Euskal Herria txapelaren finala, Berazu Bizelaian emango dalako, Erreal eta Eibar taldearen artean. Da gero, besteak banamanan igualdeanak ez aipatzeagatik multzo batean jarri genezakena zen, hainbeste partida daudela baita ere ordenantzak lantzeko, ekipamentuak erosteko, eta ez usteko batzoi baita ere aurre egiteko. Hau izango zen dena. Honekin esatea, proposatu zitzaigula, pleno hontara ekartzea kreditu aldaketa hauek, nahiz eta ogasun batzordetik eta pasata ez pasa. Berehalako gastu batzuk onartu inbertzialako udalak ematen ditun zerbitzuk ez kaltetzeko. Baiezkoa eman genion, proposamen horri, udalan antolaketa guaindikan eratu gabe onda, esatean bezala ez genulako makinaria forzatu nahi, 15 egunen barrun, bi pleno eta batzorde bat egitea ez genuen behartu nahi. Kreditu aldaketa hauek pleno ontara ekartzea onartu ondoren, jaso dugu informazioa, zertan zetzan eta ze proiektu ingurun zan, jaso dugu informazioa, baina bai kontuatu gea, bai ez, batzuk bai diala urgentzizkok,
baina iruditzen zaigu beste batzuk igual gehiago landu gartziala behin batzordek eratuta zeudenen. Jakin badaki gure bai, eta Begoñak aipatu du nola ogasun batzordetikan pasako dala, ogasun batzordetikan, antolaketa batzordetikan izango dana berri emango dala kreditu aldaketa hauena, baina bai eskatu nahiko genuke beste batzordetan ere bai sail edo azpisail bakoitzari dagokion kreditu aldaketa horren berri, eta ez bakarrik kreditu aldaketa, baizik eta proiektua, ekintza edo egitasmo horren berri ematea guk garbi eukitzeko zertan oinarritzen dian kreditu aldaketa hauek eta zergatik antzeon hainbesteko beharra urgentziz onartzeko. Bueno, azken ez dut esan, bai iruditzen zaigunez batzuk etziala ez genitula ikusten nahi urgentzizkok eta informazio gehiago behar genula hoien ingurun, kreditu aldaketai abstentzia emango jo. Bai, azken urte hauetan eta lehenago ere bai, udala aurrekontuak daukan egitura berezi horrengatik, sarrerak eta gastuak bat egin behar dutela, kreditu aldaketa erabiltzen da finantziazioaren erraminta bat bezala, gero remanenteak eta erabilia ala izateko, hori ohikoa da. Egiten da beti bat uda aurretik, beste uda ondoren. Aurten hauteskundeak direla eta udal gobernuaren aldaketa direla eta orain arte aukerarik ez da izan eta gure ustetan kreditu aldaketa hori orain egitea urgentziazkoa baino derrigorrezkoa zen, jarduera normal baterako. Proposatu genizuen, pixka simplifikatzea aldera pleno batean egitea eta onartu zenuten, eta hori eskertzekoa da, ze bestela bitan egingo genuken, baina egingo genuke modu guztietara, beharrezkoa ikusten degulako. Aukera hau gaina ez dut Tolosako udalak bakarrik hartu, etako udalak ere bere antolaketa plenoan kreditu modifikazioa sartu du. Eta azkenen udalak egin behar duelako bere eskura dauden erraminta guztiak erabili ahalik eta zerbitzu gehiena emateko eta ez jarri beharrak prozeduraren mesedetan, hori izan da asmoa. Ulertzen dugu baita ere korporazio berria da, egia da, eta ez dago bat ere eragozpenik udal eta azpisail bakoitzean informazioa emateko kopuru bakoitza zergatik sartzen den kreditu aldaketan eta zein den asmoa. Noski, informazio guztia eukiko dezute eta tratatuko ditugu. Aldeko botuak, aurkako botuak, abstentzioak, proposamena onartu da. 10. puntua da 2019ko laguntzen eranskina aldatzeko proposamena hasieraz onartzea. Hemen kasu honetan gertatzen zaiguna da, deialdian aurkitzen den 13. puntuan daukaguna da, bederazien kreditu aldaketan da kreditu transferentzizkoa, eta hemen egin genuena izan zen bai kulturatik eta bai gizarte zerbitzutatik jaso genuen bi eskaera partida batetik beste partida batera dirua pasatzeko, eta kasu honetan zen 4. partidatik dela diru laguntza biltzeituna pasatzea 2. kapitulura. 4. kapitula aldatzen daren horrek dara maian nolabitatzetik beste tramite tekniko bat dela diru laguntzaren eranskina aldatze eta da tramite tekniko bat eta udalbatzaren onazpena behar duna. Gizarte zerbitzutako diru laguntza honi dagiokionez, zerbitzu uzturrez egoitzak ematen du zerbitzu berri baten ingurukoa da, eta gure kezkak dauzkagu zerbitzu hori kudeatzeko modua uzturre egoitzaren bidez dan edo ez, eta horren lehen esan bezala honen inguruko informazio guztia eukitzea nahiko genuke, azken finen zerbitzu berri badalako eta zerbitzu hori horrela mantentzeko balorazio bat egoki ikusiko genulako diru laguntza hori aldatu aurretik.
suposatzen dut, Kristina, gogoratuko zehala aurreko legealdian gizarte zerbitzuen batzorde batean aipatu genuela gai hau berau, eta bertan aipatu zen zeintzuk zian gizarte zerbitzu hau usturren egoitzan emateko mesedeak. Aprobetxatze zialako beste baliabideak. Teknikariak berak jarri zuen mahai gainean berarentzat egokiena eta zerbitzu oso importantea da, eta gainea pentsatzen dugu arrakasta handia izango duena, ematearen kokapena egokitasuna handiena usturrezala, eta aurreko legealdian ez bazinan egon, ulertuko nuke, baino batzorde hortan bertan egon zinan eta aipatu genuen, uste eta aipatutako gai badala. Aipatu zen eta batzorde hortan bertan ere bai aipatu genuen usturre egoitza enpresa pribatu bat izanik beste modu bat ez ote zan aztertu zerbitzu publiko baten bidez emateko oizan gure desadostasuna horren ingurun, eta iruditzen zaiguna da zerbitzu horrek balorazio txosten bat edo zerbait beharko lukela bere hortan onartzeko. Bueno, ni proposatzen dutena, balorazio hori egitea, gizarte zerbitzutako sailean aztertzea, baina ez dugu prozedura galdituko, ez dugu zerbitzua zalantzan jarriko. Aurre egingo dugu. Bozkatuko duzu? Bale. Bueno, orduan, aldeko botuak, aurkako botuak, abstentzioak, proposamena onartu da. 11. puntua da, itxitako ekitaldiko, baten adia, fakturen onespena. Kasu honetan ere iazko ekitaldia etxita dago, eta urtean zehar iristen zaizkigun faktura dira 2019 sartzen zaizkiguna, baina 2018ko datarekin. Faktura hauek onartzeko behar dana da plenoaren onespena. Eta hori da, ikartzen duguna kasu honetan zerrendatuta daude 5 basei faktura ustet, eta totala da 2.977,67 eurokoa. Aldeko botuak, hau batez onartu da. Bueno, eta hurrengoak dira berri ematea. Orduan, kasu honetan da berri ematea bakarrik, orduan da, lehendabizikoa da 2019/8 kreditu gehigarrien modalitatean egindako kreditu aldaketaren espedienteari buruzko 2019/1209 alkatetza dekretuaren berri ematea. Aipatuko ditu denak eta gero zuk azalpenak emango dizu? Bai, bale, ez? 13. da 2019/9 kreditu transferentzien modalitatean egindako kreditu aldaketaren espedienteari buruzko 2019/1218 alkatetza dekretuaren berri ematea. Eta azkena, 14. puntua, 2019/10 kreditu gaikuntza modalitatean egindako kreditu aldaketaren espedienteari buruzko 2019/1219 alkatetza dekretuaren berri ematea. Amari eta 14. puntuan daukaguna dira 8. kreditu aldaketa, 9. eta 10. Kreditu aldaketa modalitate desberdinekoa dira, berez dijoazte denak aparte. 8. kreditu aldaketan, hau da gehigarri modalitatekoa eta gerakinak erabiltzen dira finantzatzeko, eta kasu honetan erabilidana da alkateak duen 100%, edo almena duen 100%, foro arauak 34. artikuluan xedatzen duen bezala. Kasu honetan, kopurua da 114.000 eurokoa, eta hauekin egiten duguna da liberatuen ordainsariak eguneratu eta berriarenak ordaindu. 9. kreditu aldaketan zan leheno aipatu izan duguna da la transferentzia modalitatekoa. Kredituak kasu honetan da partida batetik bestea pasatzen da, egiten duguna da aurre bai kultura eta gizarte zerbitzutatik luzatu zitzaigun eskaerari, kulturatik 4.000 eurokoa eta gizarte zerbitzukoa 16.500 leheno komentatu duguna, adinekoentzako arreta zerbitzua martxan jartzeko kontatu txikia beten bidez, kontratazioako espedientea garatzen den bitartean. Eta 10. kreditu aldaketa izango zen gaikuntza modalitatekoa,
Eta jasoko dugun dirua Tolomenditik Urkizuko ur depositoa egiteko. Eta bere kopurua da 23.171 bat euro gutxi gora bera. Azken puntu hauen nola berri ematea zan eta ez dago galdera erregurik, aparteko bilkura dalako, egin gabe dituzuenak, ondo pasa oporrak, eta egin da dituzuenak, animo zuen. Bueno, urren gaur narte. Tarte hau Tolosako udalak babestu du.